17 segundo baino ez ditu igarotzen bisitariak kuadro bati begira. 17 segundo batez beste. Egina omen dute ikerketa. Hori da kuadro bati eskaini ahal diogun astia gure garaiero hauetan. Pentsatzen jarrita, poesiaren erritmoa guztiz bestelakoa da. Poesia da denbora gelditzea. Poesia da begirada. Poesia da desagertuko denari arreta jartzea. Arreta, arteari bizia ematen dion eta gaur egun eskaintzeko gero eta gutxiago dugun hori. 17 segundo batez beste, edo dagoeneko 16. Beldurgarria da denbora murrizketa hori. Nork emango dio honi zentzua. Bueno, horrela esaten du Maialen Ibarrak beldurgarria dela denbora murrizketa hori eta holako intro batekin ekiten dio 16 segundu deitu duen bere bigarren lanera lan luzea, hori bai, oraingoan 12 kantuz osatua datorrelako eta Kirmen Uribe da entzun duzuena, hortik baina gurekin dagoen hemen Maialen Ibarra bera, Maialen Ibarra, kaixo zer moduz? Kaixo, ondo zuek zen. Ondo, hementxe, disko berri hau aurkezteko prest, ibilbide bat izan duen disko bat, aleka eta kontentzio lanarekin jardun duzu, baina esan dudana, denboraren zera hori sartzen da hemen, nik uste dut, hasieratik gainera, Kirmenen 17 segundu liburutik, datorren testu bat, 2019koa, ez dakitzuk, zergatik hautatzen duzun hori, edo nondik abiatzen den guztia, ze, klaro, laburbiltzen duzu kontzeptua, baina gero diskoa beste gauzatzuta zizte egiten den zerbait da. Bai, ia da diskoan hitz egiten dela gai askori buruz, eta gehien bat kontraesan asko daude, bertan. Ados. Baina egia da diskoa sortzerako prozesu honetan heldu zala puntu bat nire buruan pentsatzen emala hainbeste lan, hainbeste denbora, hainbeste gauza eta gero pentsatzen eman nork jarriko du benetan hemen arreta, nori gustatuko zaio edo nork emango du denbora lan guzti hau eta abesti guzti hauek entzuten. Orduan justo heldu zen bebai momentu bat justo Kirmen Uriberen liburua erosi noala. Ados. Eta liburuan lehenengo gauza justo hau da, Kirmeneko esaten duen testu hau da. Eta horrek eman zian bebai nire buruan behin zuen klik pizka bat. Eta geratzen zitzaizkian abesti pare batzuk diskoa bukatzeko. Eta hasi nintzen horri buruz bebai idazten, gainera azkenengo abestia egiten dugu bebai, abesti horrek egiten dugu referentzia zuzena, hori da. Testu honi. Eta uste dut nire sentsazio hori, diskoa sortzerako sentsazio hori, uste dut diskoaren prozesu hori oso ondo laburbiltzen zuela. Kirmenen ahotsa bazegoen edo eskatu egin zenion? Kirme eskatu nion, bai. Hori izan da, diskonetarako espero ez nuen gauzetako bat. Ze, ideia bururatu zitzaigunean, idatzi nion mail bidez, gainera idatzi nion mail bidez eta bere webgune, berak deko webgune bat, eta web horren bidez bai, ez nekien, pentsetan, honek eukiko dauz 1000 gauza, eta bidaliko dutzet, baina jo que se. Bersikuela. Eta zuzenean erantzun zuen super jatorra, oso prest, zalantzarik gabe, eta oso, azkenean dana urten da oso ondo bai. Kantu hau edo, pista hau edo, intro hau, ez? Entzuten da, ahots, telefoniko edo, distorsionatu bat, orokorrean sinte gaseosoak, lofi puntu bat ere badute, danbolina eta gaita entzuten dira baita. Nola eraiki da kantua bera? Berez, beste guztiak badituzte bere melodia, bere kanta formatu hori.
Eta hau kirmenekin egitea pentsatu genuenean, hasi ginen pentsetan zelan egingo dugun. Ez dakigu, ez genekien sarrera bezala sartu edo igual kanta batean sartu, eta gero hasi ginen pentsetan zaldi horrek edo zati horrek edo kirmenen bai esaldi eta bai parrafo horren eraginak, diskoan duen eraginak oso garrantzitsua dela eta diskoa ulertzeko nik uste dut bere izenburua ulertzeko oso garrantzitsua dela. Sarrera bezala joan behar zuela. Orduan hasi ginen ja eskatu genion kirmeni ia bera zegoen, ia preste egongo bazen audioa bidaltzeko eta bidali zigun, orduan ja horren gainean ja hasi ginen dana sortzen. Ados. Kirmeni segundu bat laportu diozu ala ere zuk. Zer da, 2019tik ona oraindik eta zorago dagoela eta azkarrago dagoela mundua zure begitarako? Hori da justo, egia esan, nik gureko naugen 17 jartzea, baina abesti nik pentsatu dela nuen abestirako esan sartzen 17 hitza. Orduan behar nuen zila bat gitxiago. Eta gainera 16 justo da nire zenbaki favoritua. Begira. Eta orduan dana esan perfecto. Bueno, horrelakoak gertatzen dira. Bueno, beti falta zerbait kantuak ematen dio segida. Hor, kurioso ditu zait, zen batzuetan jartzen duzu Fit Monday, eta beste batzuetan ez, baina Monday ekoizle bezala ibili da. Bai. Fit jartzen duenean, zer da, instrumentuak gehitu dituela berak, edo zergatik dago fit batzuetan eta bestetan ez? Bai, agertzen da ekilibrio perfecton eta dulce rabian. Dira bi gaztelanesko indako bi abesti, ze Martinek Mondik ez daki euskeraz. Orduan, uste izan dugu berak influentzia gehiago duen abestietan fit bezala agertzea. Ados. Bai, ulertzeko pixka bat ez, esaten duzu, ekoizle moduan egon da, baina batzuetan fit eta bestetan ez, eta pixka bat ez, aitortza ez, kantari, bari. Bai, berak egin ditu produzio guztiak. Ados. Bueno, hemen, hau garaian aipatu genuen, kantu hau, zeu single moduan etorri zen beti falta da zerbait okerazpanez, ez? Bai. Eta esan izun garaia, esan tibi gogoratzen zidala, oso 2000 gogoratzen zizkidala. Baina tempoa, orain berriz ere hartuta, konturatzen naiz, tempoa nahiko geldoa dela, baina era berean eskatzen duela aurrera egitea, ez? Ez dakit. Ez dakit hori den baita ere gero letra ekartzen dizuna, esaten duzu, zer egin lortu ezin denarekin, nola baita ere aurrera egitea ere iradokitzen duen kantu bat da, ez dakit konexio hori letra eta melodiaren artean baute dagoen. Bai, nik uste dut lehenengo abesti honek igual zintzionetariko bat dela, diskoan zintzionetariko bat, eta batzutan zintzua izate bai kostatzen dago. Orduan melodia horrek eta tempo horrek bai badu esan nahi bat hor. Ados. Bueno, gitarrekin jolasean ez garbitu, zikindu garbitu, ez horrelako jolasak badaude. Bukeran badago lako akorde berezi bat. Aldatzen da. Eta deskokatzen du bat. Eta esatu nuen, akaso izango da hurrengo kantuari sarrera emateko, baina ez dut horrelakorik topatu. Zergatik dago azken akorde hori, batzutan nik uste dut, bai Martin eta bai niri gustatzen zaigula detaile txikiekin eta olako gauzekin jolastea. Eta gauzak probatzea, batez ere, soinuak, gauza ezberdinak. Orduan, disko honetan bai ikusten dela igual EP-arekin konparatuz soinu ezberdinak eta gauza ezberdinak, hori bai estudioan bertan saiatu garelako gauza ezberdinak probatzen eta gustuko ditugun gauzak aurkitzen. Ados. Bueno, entzungo dugu zati hori, zen ikustu dut interesgarria dela eta jendek entzun dezala. Baina askoz txikiago, inoiz ez naiz izan guzti honen jabe.
entzun duenak ulertuko du, eta ulertuko du azkeneko. Ze, karo, geratu berda, azkeneko akorde horren, zeran, delay edo, bueno, oihartzunean, ez, reverbera zeran, hor nabaritzen da azkeneko akorde hori, ez, desberdina dela, ze bestela, lehorrean utziko bazenute, akaso etzen hain agerian gerateko, ez? Bai. Bueno, ez dizu galdetu, zuk diskoan ahotsaz aparte, gitarrak sartu dituzu? Bai, batzutan, eta bai, osea, batzutan bai, baina gehiengoak bai Martinek grabatu dituela. Ados. Ze gero, zuzenekoetan gitarra zintzilekatzen duzu. Bai, hori da. Horregatik galdetzen zuen. Gero estudioan badakigu, estudioan beti izaten dela. Estudioan jolasten dugu gehiago, bai. Bai, normala dena, ez duzu ezer arrarorik egiten alde horretatik. Bueno, bidea egin entzuten hasi gara eta ja, hasieratik ez, bi ahots, oihartzun desente, eta gero gitarratek abiatu eta handitzen doan kantua da. Badire diune batez lehertu egingo dela, baina lehertu ordez epika bilatzen duzu da. Ez dakit zalantzarik egon ote zen hor, hau da, lehertuko dugu eta hausiko dugu, edo guazen zerbait epikoa goren bile, ez dakit zalantza hori egon zen? Bai, egon zen, egon zen. Nik badut nire etxean sortutako maketa erdian apurtzen du, kanta erdian apurtzen du. Baina gero hasi ginenean grabatzen eta azkenengo sinteak sartu genituenean erabaki genuen kanta bera basala pizkanaka eta bai azkenean ja kanta apurtzea. Ados. Ez dakit hor kasu horretan berriz ere letrak baute duen zer ikusirik. Hau da, erabaki hori gero estudioan hartzeak. Bai. Izan ote zuen. Hitzak ere hauek dira eta goazen bideo honetatik eramatera historia hobeto kontatzeko edo. Kasu honetan nik uste dut ezetz. Esan duan bezala nik nire buruan lehenengo ideia beste bat izan zen eta letra berez bazegoen jadan egin da. Baina, hori, kasu honetan konkretuki ez. Bertan erabaki gendu. Nostalgia badu kantuak, hori ez dago zalantzarik. Baina esaten duzu, hasiera ni eta zu, gero zuek ere sartzen da, hortaz, ez dakidana da argi, norekin izan dako bizipenak ari zaren kontatzen hemen? Kanta hau sortu zen momentu oso konkretu baten, etorri zitzaidan burura. Eta izan zen, bi lagunekin kotxean genbilela, entzun gendun talde katalan baten abesti bat, dala, ez dakitzalan hauskatzen dan, dala Okes Grases. Okes Grases, bai. Ez dakitzalan dan. Bai, Okes Grases, bai. Eta hortik, momentu horretatik, etorri zitzaidan burura abesti hau. Ados. Eta, beti pentsatzen da abesti honetan, etortzen zain momentu hori kotxean, nire bilagunekin danok abesten, eta hortik sortu zen, oso momentu konkretu baten. Ados, horregatik ni zuek ez hori da, pizkat danak sartzen hori. Bai, eta horregatik esaten nuen, ben badago bizipenen bat, baina kolektibotasun bat ere ikusten nuen, eta horregatik ez, hartzen nuen, zuek horret aldatzen duen, nik esan duen, zer gertatu da, ez? Eta ez dakit zergatik, baina uda giroan kokatzen dut nik kantu, ez dakit horrela den. Ezke berez uda giroan sortu zen. Gero grabatu gendun berandu hau, baina sortu udan. Lehenago. Egira. Ez dakit zergatik, ez? Horrek posten nau, pentsatzea hori uda giroan sortu zala. Uste dut, dala niretzat oso ona. Intentzio bentsat hortik bazi baldin bazuan, egon da. Bueno, hirugarren kantu esan dugu bezala bidea egin, guazen laugarrenaren bila, ze esan duzu bezala ekilibrio perfecto, hau, gaztelera gehiago kerien dator. Nunca fue mi intención acabar así. Ley de causa y efecto lo vi venir. No me pidas perdón, no me mires así. Está todo revuelto, de puertas para adentro, en otra realidad, equilibrio perfecto. ¿Cómo te aguanta ese cuerpo? Todo lo que lleva adentro, en otra realidad. Quiero
Bueno, berriz ere argeta garbi esan dugun lehenengo MTV mundu horretara guaz, ez? Berriz ere badu, nik MTV esaten dute, baina ez dakidalako nola definitu pop mota hau, ez? Ze bada nola ere, batez ere perkusioak nik uste dut, eta basuak eta eramaten gaituztela unibertso horretara, ez da? Bota gero melodiek. Bai, nik uste dut ritmo oso markatua duen abestia dela. Eta bai bateri, perkusioak, bajuak, eta nik uste dut trompetak bai moten datzela puntu hori. Bai, trompetak ero bada ez elementu oso garrantzitsu bihurtzen da. Eta zergatik ez, elementuak gehitzen duazen bezala horra gertzen da, akustiko bat ere, bapatean, esaten duzula, ostras, gehitu dio zerbait, ez, izkutuan hasi eta agertzen doana gainera da akustikoari, ez? Bai. Ze, azkenean nik beti esan dut, gitarra dela nire instrumento principala, nagusia, eta beti saiatzen naz gitarra non baitetik sartzen. Hori zara sortu gitarrakin sortzen dituzula kantuak? Bai. Begira. Ekilibrio perfecto, esan dugun bezala. Hemen, maitasun gorroto une bat ikusten duendik. Eta horreka bilatu nahian zabiltzala, ez? Edo dabilela pertsonaia. Ze hor badago, ostras, galdera bat egiten dena, ez zenbagau behar dira, ez zenbagau. Nola ditere, norbera topatzeko edo kokatzeko, ez da? Bai. Hau, abesti hau sartu zen, Martinekin sortu zen, eta bai da buruan dugun historio bat, bi pertsona artean, hori pizkate amor-odio, eta bai dala bi pertsonen arteko tira-bira horiek. Bai, ez da. Egoten diren tira-bira normalak. Normalak, horretz esan duzuna. Bai. Eta horietan, 16 segundu bai direla asko, kasu honetan. Gutxi ez, kasu honetan asko dira. Bai, kasu honetan, konkretuki asko. Bai. Ez dakit gero baote dagoen keinurik, quiero horrekin. Ez dakit esan dizuten. Ai, momentuz ez. Quiero besarte. Etortzen da. Bai. Ez diate momentuz izan ezer, baina ez dago keinurik. Baina esatu duzula. Ojo, Ze, claro, quiero, entonces, segitu, entonces, kantore, gainera tematikak ere badu loturarik, Bai. No eres mi locura, eres mi locura, eres mi obsesión, esaten du beste kantuak, eta, ez, horregatik esaten pixka bat. Baina, hau da musikaen gauzak, bakoitzak, eraman dezagan nahi duen tokira. Kurioso da, eta, quiero, eta kostazitzaidan, erortzen, claro, kantuarrek ditu. Konektatzea bestia, ez da? 1000 urte ditu kantuark ere, baina esatu. Momentuz ez diate esan, baina bai. Nik uste dut zu kanta baino gazteagoa zarela. Bai, nik uste dut baiet, ez dakiz egin nozkoa dan, pero... Bai, nik uste dut kanta baino gazteagoa zarela. Horregatik esatu, kinori bauten zeuen, edo zarantza egin dut, horrexegatik. Aizeak, Martinek bera jo ditu? Martinek egiten daulan Ibai Dominguezekin, dala trompetista, eta beragaz bebai kontzertuetan ibiltzen da beragaz, eta egiten daulan beragaz estudioan bebai, eta Ibai jotzen ditu trompeta. Ibai da, kasu honetan. Bai, ze estudioa esango du, ez, Mendabian izan hori da, bai, Mendabian, Nafarroan. Hau, beti bitxe iruditu zedana, Basauri eta Mendabia elkartzea, ez? Nola ere... Niri bebai, Distantzia laburra gorik etzen existitzen, ez? Ojalá, baina momentu ez dugu lortu. Baina, bueno, ez, bada, ez, oraingoan, bai, erabat estudioan aritu zarete lanean, ez da? Bai, oraingoan bai hori, abestiak, maketak igual nire etxean hasi dira sortzen, baina gero dana grabatu dugu bertan, eta landu dugu bertan dana. Ados. Bueno, hori ekilibrio perfektori dagokionez, eta gero beste singela dator, ez? Bitiro kantuak. Hau, oso kurioso da, ze introan, irudi EDM musika izango dela, ez dakit, giro horretan eramaten gaitu, gero, ez dakit, neo R&B edo funk mundura bideratzen den kantu bat da, eta perkusio digitalek berriz, ez? 80. hamarkadako erritmo kutsak ekartzen dizkigute gogora, batez ere akaso hip-hop munduan eta erabiltzen zirenak.
nasketa bastante bitxia egin duzu, Bitxia, bai. Bai, nik uste dut lehen esan duan bezala, hori, estudian ibi gara pizkat soinu ezberdinekin jolasten, eta aurten, bueno, pasan urtetik ona, bai egona zela mendabian denbora asko Martinekin gauzak lantzen, eta nik uste dut Martinen influentziak bai igertzen direla. Eta nik uste dut bebai bi tiro dala igual abestirik diferentena diskoan. Eta entzun da lehen da biziko, hau ja bosgarren kantura guaz, ez? Eta entzun da lehen da biziko boskantuak, zuzenekoetan maialen dantzariago bat espero behar dugu? Nik uste dut ez. Bueno, a ber, mugimendua bai modala. Azkenean abestiak eskatzen dure, baina dantzari, ni gitarra jotzen dut orduan, dantzari... Hau da, gitarrarik ez duzula kenduko gainetik, ez da? Igual abestiren baten igual bai, baina dantzatzen ez jarriko. Ados. Ez justu, erritmoak eta dantza bultzatzen gaituztelako orokorrean, ez kantu batean. Nik uste dut kantuak berak bai mugitzen zaituztela nahi eta ez, baina koreografia bat ez dut sortuko. Hori ja beste kontu bada, Hori ja beste kontu bada. Hori beste batzuen zaila. Bueno, esan dudan moduan, bitiro da kantuaren izena, ez dakit, hemen aipatzen dituzu gauzatxo batzuk, eta bat da leku eskutu bat, aipatzen duzu gezur kutxuna dena, eta ez dakit, nolabait ere, harreman batetik iesi dabilen norbaiten historioa. Hau da, begira dagoenak, besteari esaten dela zu, hemendik iesi nahian zabiltza, ez da? Bai, nik uste dut bitiro abestiak baduela sekretu puntu hori, eta berez hortik sortu zen, sekretu kontuen gauzetatik sortu zen abestia, guztiok baditugu sekretuak, eta claro. Bai harreman batean edo bai, bueno, edo zein motatako harremanetan badauz sekretuak, orduan, bueno, hori buruz itzitzen dau bizkat. Horregatik esaten, ez dakien ze harreman mota, ez, hori ez dut, nik normalan ja ikasi dut ez dela zehaztu behar, inoiz. Ze, hanka sartuko duzu, normalean hanka sartuko duzu, ez, baina bai ikusten nuela hori, ez, zerbait, zegoela konexio bat, eta bat iesi nahian bezala edo. Baina, bitiroak zer dira? Zer esan duzu justu bitiroiekin? Bitirok zer irudikatzen dute? Bitiro da zarata. Nik uste dut zarata, entzuten dan zarata. Ze, bueno, azkenean igual sekretoren bat edo zuretzat garrantzitsua dan zeuzer partekatzen duzuenan, beti egongo da zarata, bai ona edo bai txarra, beti egongo da zarata. Orduan, hori da pizkate ideia. Ados. Bueno, eta hori honela kontatu eguzu. Naia eta ardura hor dauzbiak borrokan aurrez aurre bateran oren kontrazoaz momentuan irabazi edo gailurrean bizi zein da zure azken aukera ezagutzen du leku bat inoiz ikusi ez duzuna hurbildu zaitez bitiro zentzun dira kontuz badatoz guana hurbildu zaitez. Oso bitxia da, ez? Berriz ere piano hori agertzen da, irudi berriz ere idiemenagoa zela eta bueltan, eta ez? Ekoizpenaldetik oso interesgarria, benetan, oso interesgarria iritu zaidana. Gero, galdetu nahi nizun, ea txalapartak eta gaitak eta tabalak eta hori guztia noren ideia izan diren? Nire ideia batetik sortu zen, baina gero danok egon ginen ados, ginen pizkat soinuak eta bilatzen, eta sartu da dana oso ondo, orduan zan gendun aurrera, honegaz. Eta zerbaitegatik nahi zen dituen sartu? Bai, azkenean da nire lehenengo diska, niretzat oso garrantzitsua da zeuzer, eta azkenean soinu horiek txikitatik entzun dudan soinuak dira. Orduan, gure nebame bai olako zeuzer sartu bertan. Ados. Bueno, hemen introa berriz ere berreskuratu nahi dut nire erruarena, ze egiten zait ez dakiz zergatik ezaguna. Ez dakiz zergatik, unibertso soniko bat,
Ez dut esaten, kontuz, Introa. Bai, introko akorde progresiba. Bueno, entzungo dugu, eta gero esango jazu, eduki dezakedan arrazoi zatirik, edo ez. Nire lagunek galdetu didate, ta nik erantzunik ezin eman. Hau ez da normala erantzun dute, tamalez badakite egia dala. Besteen aurrean gezurra esan dut nola ez, berriro zua besteiko beharra. Hau ez da normala errepikatzen dute, tamalez badakite egia dala. Nire errua Ez dakit erreferentzia moduan inoiz zure buruan Maroon 5 egon den. Ez, osea, justo diska honetarako ez. Badakit entzuten ditut, orduan igual de repente referentzia gisa abestien bat oso zer, alko nuke euki, baina diska honetarako ez dut euki. Ez duen esaten, zen gehiago subkontzientea, Bai, ze esaten nuen, de repente. ez, entzuten nuen eta esaten nuen, hau nondik ateratzen zaiz, klaro, nolabait ere rock edo pop rock klasiko bateko soinuak eta progresio hori oso Maroon 5-en iruditu zait, ez dakiz zergatik, eta gero atzetik gehitzen direnea sinte horiek, bat-ematek esan dezake, bai, bueno, suediar IDM-eko gauzak ere izan daitezke, edo Avicii eta kompainia, edo Swedish House Mafia, edo izan daitezke, baina ez dakit, erreferentziak, ez dakit nondik ibili zareten, klaro, ze... Hain beste gauzan astu dituzu, Bai. Nik uste dut, nire errua dala oso abesti, oso pop. Bai. Orduan, poparen inguruan, poparen barruan, abesti edo progresioak ez kopiatzea, baina ez berdinak erabiltzea ezinezkoa da. Eta kantu honetarako euki gendun oso referente gisa euki gendun Justin Bieber. Begira. Bai, balio dit. Bai, ze etapa batzutan, esan dut, Maroon 5 etorri zaidala, balio dit esan nahi dut, ze etapa batzutan, ez, pop unibertso berera nola baitere urbildu ziren, ez? Bai, disko zorako izan ditugun referente nagusiak izan direla pop amerikarran dauzen artistak. Esan daiteke Disney Channeldik pasatako artista horiek. Ni naz oso Disney Channel salea, Esan dut post-Disney Channelak, ez? Post-Disney, nire epokako artistak, no? Bai, dira, asko eta asko bertatik atera direlako, ez? Bai. Askok, zerbait, askok jendeak gutxietxe egiten du hori, baina ez, ibilbide bat hortik hasi dute eta gero egin duten nahi dutena, bakoitza begiran ze bideo ezberdin nahi zuen, ez? Hori dago, bai. Baina badago etapa bat justu ez, post hori, ez, pop hori, ez, besarkatu dute. Bai, hortik sortu hasi zala hor. Hori, horregatik esaten, begira, ez, begira, kointzidentzia horiek ez, horregatik ulertzeko, ze, aspaldiak aso ez genuela gisa honetako ekoizpenak, eta euskeraz nik uste dut, ez dugula entzun. Nik uste dut euskeraz denetarik dago, gaur egun askoz gehiago dagoela denetarik, baina hainbestelako hain pop rock holako gauzak nahaztea, ez dakit gaur egun holako zeuzer dagoen. Hain pop, ez, esango dugu, ez? Elementuek zegero, esan duzuna, elementu pila bat gehitzen dira. Bai, hori da. Bueno, hemen nire erru honetan, ez, sintea, basua, akustikoa, handitasuna ematen dio, eta gero, olako koro celebre hori, da zure ahotsa pentsatzen dut distortzionatut, ez da? Martinena ahotsa da. Martinena da? Martinena agudotara eraman, autotunea eta distortzioa, ez? Autotune pizkadet Martinena ahotsa. Begira, Martinena da, pentsatzen dut zurea grabera eraman da zela, ikusten? Hemen agertzen dira gauzak. Bai. Bueno, hemen nire errua diozu pixkat autoflagelazio kantu bat bada, baina era berean kantuan bertan ja konturatzen zara, ez, ardureztena batera, biena dela. Bai. Abesti hau sortu zen laguntasunatik dau sortuta pixkat. Eta hori, bazkenean igual
bide bereizten direnean, edo bilagun bereizten direnean, bueno, pentsatzen duzu zer gertatu da. Bai. Zer gertatu da, eta zergaitik, eta batzutan, bueno, ez da inoren errua. Baina saiatzen zara beti errudun bat bilatzen, orduan, bueno. Bai, ez dakigulako errudunik gabe bizitzen batzuetan, ez gauzak ulertzeko zerbait behar izaten dugula. Bai, hori da. Horrelakoa gara. Bueno, wake up, bazen hau pixka bat entzutela, ze hau ere, giroz aldatzen zaigun kantu da. Bai, totalmente. Ey, wake up, despierta. Iba noa ez, da ainera ez da baina muga ezaztu. Erabaki bihotzati bat niretzat, bestean horitzi. Ezin jakin ta ezin etxi, behintzat oraindik ez gaude hop. Zeren bila ez dakit, hitz bat edo bibeki, kanpora begira beti adi, nola erabaki, zeri arreta jarri. Zeren bila ez dakit, goita despierta, ez dakit. Bueno, nik izena izan batzuk esango dizkizut, eta ea hauek estudioan entzun diren, Travis Barker. Bai. Bueno, estudia merez ez, maia niretzen, bai. Hau oso Travis Barker da bateria. Bai. Ez? Bai. Filtratu hori batez ere ez. Haren zigiluetako bat izan delako. Ez dakitzuk buruan bote zenuen hori, Nik buruan nuena esan Machine Gun Kelly. Machine Gun Kelly. Machine Gun Kellyk egin daulan Travis Barkerrekin, orduan badago hor lotura hori. Bai. Justu hori ez, zati hori, justu filtratuak. Hori da. Bai. Erritmikak ere bai ez, kantu hau bai da punk pop unibertsoko kantu bat, ez, osoko college, ez, rock esaten den hori edo, ez, Bai. Badu hori, eta bueno, gero gainera egiten diozu gozat, eta ez dakit zen, ja, erronka zure buruarentzat eta bai edo bai gertatu hartzuena, azken zatian ton aldaketa hori. Ton aldaketa. Nik uste dut biak direla, bai erronka eta bai gertatu behar zan zeu zer. Ze erronka da pizkat tono horretara heltzea abesten ondo, afinatzen. Eta espazio hori gabe, ze gaina ez duzu hori da, ez da itxaroten dituzu lau konpas, aldaketa, belarria egin, eta ez zuzenean. Zuzenean, bai. Baina nik uste dut abesti honek izan barzuela lako zeu zer. Eskatzen du abestiak. Bueno, ez dakit hau den norberari espabilatu eta aurrera esaten dion zerbait, edota era berean, ez dakit aurreko kantuko harreman horrekin loturarik izan dezaken edo ez, ze, claro, esan du ez, aurreko harremanean nola ere, bueno, eten bat edo badagoela, eta urrengo honetan berriz nik nabaritzen dut, segi nahia. Espabilatu baina segi egin nahi nola ere harreman batean edo bai, harremanean, ez? Bi puntuak dira egokiak. Bai, ze azkenean diskoan lehen esan dudan bezala, dauz kontraste bi oso nagusi direnak. Batzuk, pizkat negazio esan da. Bai, ukatzen. Bai, puntu horrekin eta besteak pizkat positiboagoak. Eta disko asoa da, ni eta nire beste pertsonain baten arteko elkarrizketa. Eta wake up hau bai dala esatea Maialen espabila. Ahí está. Bai. Hau da, zure buruari zabiltzala esaten. Eske, hemen ja bitirotik aurrera batez ere, urrengo kantuak ez dakit ordenean zauden pentsatuta ja lehendik letrak egin aurretik edo ez, ze historio bat kontatzen diguzu kasik. Bai. Ez, esango nukenik bitirotik sustraiak arte behintzat ordena historio bat narratiboa dela. Ez dakitzuk horrela irudikatzen zenuen. Ez diskoa hasi aurretik, baina bai gero diskoa azkenean esan dudana, bai diskoa dagoela sortuta kontraste hoien artean, orduan abesti bakoitzak ez dirudien arren, bai dutela olako elkar puntu hori lotzen dutenak. Ados. Baita diskoa hasi baino lehenago ez nekien
zelako ordena izango zuten abestiak ez ezebe, hasi nintzen sortzen eta hortik ja pentsatuko nuen hortik aurrera. Baina bai abestiak erabaki genituenean eta abesti guztiak aurrean izan da, argi izan genuela zein izango zela ordena. Bueno, eta etortzen da hor, Dulce de Rabia. Entzongo dugu zati bat. Bai. Ojos te propongo dejar de buscar, con el cielo al descubierto y la mirada de cristal. No le temas al invierno, el amor no te va a matar, que con tanto ruido ahí fuera es normal querer gritar. Sin hacer ruido, silencio donde rompe el mar, serás la luz de las... Bueno, nik hau, ikusten dut, bueno, akustikoetan egindako lana, bat begi akustikoak egiten duten lana oso polita dela. Gero pianoa da edo zera da, sinte batetik banku bat sartuta. Pianoan soinu hori da Mikel Laboaren kantutik hartutako pianoaren soinua eta gero jota. Ai, bala, letxe. Eta ze kantutatik hartu duzu, badakizu? Orain ez dute Izarren Hautsa. Izarren Hautsaren pianoaren soinua hartu, sampleatu eta jo. Hori da. Wow. Bai. Begira. Bai. Ostras, hau badira gauza bitxiak. Nik kantuari hartu diot, kutsu bat, naiz eta akustikoan den, Ez da gizarratik Foo Fighters etortzen zaitzen burura benta berriz. Ba, behitu. Hori igual izango da Martinen eragina, pizkat gehiago. Baina ez genuen referentzia hori buruan. Arregloan, batez ere gitarren arregloan, Bai. Ematen zida pixka bat, bigak nazten direnean, eta pixka bat unibertso hori ekartzen zidan gogora, ez dakiz zergatik. Zekero kantu akustikoa da, baina elektrifikatu zitekeen. Ez dakit tentazio hori existitu den. Orain momentuan bagabiz zuzenekoak prestatzen, eta zuzenekoetan beti egongo dira eta badauz aldaketak, orduan. Hortik abez egiten dugu. Unisonoan abestea, beste erabaki bat bada, berriz ere ez, diskorako egiten dena, baina gero unisonoan zuzenen abestea, asko komplikatzen den gauza da, erreza dirudien arren. Bai. Gainera zuzenekoetan Martin bateria gaz egoten da. Orduan, hor moldatu beharko dugu. Ados. Hor, zelan sortatzen da dana. Bestela zuzeneko taldea, bera mantendu duzu? Bai, Martin badabil baterian, eta gero dauz Adrian gitarran, eta Xabi Kijera bajuan, eta orain Ibai gehitu da trompetaz. Begira. Bai. Mantentzen da blokea, ez? Hori da. Mantentzen da blokea. Zegero, estudioan, Martin ibili da, ezta, batez ere? Bai, hori da. Martin eta ni eta gero Ibai trompetekaz. Hori da. Hiruan artean ere eki duzuela guztia. Esaten duzu kantu horretan, cortar para crecer. Ez dakit, hau bada nola ere, mezu bat, zerbait batzutan etetea edo moztea edo kentzea gainetik luzera begira hobea dela, hau da. Horregatik Dulce Rabia, ez da, hau da,
bakizu goxo izango dela, baina momentuan, ez duzu nahi. Bai, hori da. Horretik bai, kontraesan hoiek dauzela beti, eta kontraste hoiek. Eta justo esaldi hori Martinen esaldi bat da, eta berak esan zidanean esan, hau egon bar da. Hau egon bar da barruan, bai. Bueno, eta gainera bada ez, nolabait ere 16 segundurekin ere badu loturarik, hau da, erabaki hartzen duzun une hori ere, Bai. laburra izaten da, baina era hori luzea bihurtzen den, eta zure buruan betirako geratzen den erabaki bat, akaso segundu erdi batean, ez? Hori da, bai. Gero luzerako eukiko duzun hori. Sustraiak esaten nuen lotura bazuen zerbait zeraz, hemen justu, ez diot inori ezer zor esaten duzu, nola ere norbera zaindu eta aurrera egiteari buruz, eta badirudi ez horregatik nion, harreman bat, ez nire bobitiron, nola ere alako zera bat badagoela, gero tirabira bat, gero harreman bat gaizke da autokulpa hori, ez? Esaten dugu. Horti pasatzen gara, venga, espailatu eta aurrera egin etazu, erabakia hartzen duzu, venga, moztuko dut erabat honekin, eta gero norbera zaindu eta berriz ere aurrera egitea. Nola baitere, fase desberdinak harremanetan. Hori zen, esan nahi zenuen diskoan kontrasen horietan batean, bazenuen hori ere fase horiek gogoan zenituen denbora guztian? Nik uste dut azkenengo demoraldian izan dituan fase asko dauzela bertan, eta, bueno, nik uste dut edozein pertsonak baditura horako faseak, orduan, bai sentimendu horretatik abiatuta, bai sortu izan nahi dudala, kohesioa zuen zeuzer. Eta posten hau, bai jendeak lan igartzea, eta hori transmititu izatea. Ba, ez diotin hori ez zor, hori oso esaldi garrantzitsua da, zuk zure buruari esateko, ez da? Bai, totalmente. Osea, bakoitzak ez dioin hori ez zor, bakarrik bere buruari. Kantu eriz, kontrastean dator, ze bai bateriatik hasita eta gero orokorrean instrumentuak oso garajeroak dira. Bai. Eta hotxa garri duzu justu kontrastean. Erabat kontrastean, ahotsa berriz raiberrakin oso, pop, polit, ez dakit, giroko kantu bat, baina kantatzeko modua berriz oso garajeroa da. Kontraste kurioso egin duzu hemen. Bai, ze abestia berez sortu zen oso, zuk esaten duzun bezala, oso garajero. Sortu zen eta nik buruan nuen ideia abesti honetan zan olako zeuzer gordina izatea. Baina gero, beti bezala, gabiz hor jolasten eta gauzak probatzen. Eta nik uste dut sortu dugula, aurkitu dugula puntu oso, nik behintzat oso gustuko dudan puntu hori. Entzeko dugu, zer esaten ari garen jendeak ere ulertu ezan. Sua piztu dator, tente jarraituko dutor. Sua piztu dator, ez diot inori ezer zor, datorren ari utzi gogor. Ez diot inori ezer zor. Ba, esan dago moduan, ez, soinu hori, ez, bilatua dagoena eta puntu garajero hori oso agerikoa. Oso agerikoa dena. Ja, 3 kantu geratzen zaizkigu. Urrengoan ere kolaborazio bat, Eider Saezekin kolaboratu zenuen kantu honetan, eta gainera, baditu hainbat gauza, eta da, estrofa eta estribilloaren arteko aldaketa horretan, hau da, pre-estribilloan, ez? Nola ere dagoen soinu eta aldaketa, giroz aldatzen gaituzu.
Gero berriz dena nahazten da, estribilloan, ez? Giro desberdinak sortu dituzue. Hau, ez zurdura eraman zenuenean, argi zenuen horrela izan bertzuela, edo berriz ere jolasak dira? Abesti hau pizkat sortu zen modu ezberdinean, ze Martinek bazuen instrumentalan ideia bat, eta horren gainean sortu zen gero abesti osoa. Bai melodiak, bai moldaketak, eta orduan bazegoen igual sorrera puntu bat, ja bazegoen abestia pizkat bazegoen hasita. Eta gero bai joan garela pizkat moldatzen, abestia sortu enean, melodiekin, joan gara moldatzen dana ia zelan gendun potentziatu gero estribilloa gehiago. Baina bai bazegoela hori, hasiera puntu bat, ja. Eider sartzen da, Eider Saez. Nondik sortzen zaizu Eider Saezen ideia? Bestia berez, printzipioz dau nire ahotsa probatu gendun nire ahotsarekin abesti osoa. Eta bai gure genduela abesti honi pizkat potentziatu pizkat gehiago. Eta nik argi nuena zan neska baten ahotsa, gure nabala. Eta zinen pizkat pentsetan, eta Eiderren lana nik ezagutzen eman, erakutsi nion Martin Jube bai, eta idatzi genion Instagramen bidez, eta zuzena izan zauen baietz, eta oso errezi izan da dana azkenean. Begira, ari zineten baita erakaso pop munduko zerbait bilatzen, ez da pop soinu horretan, eta zure ahotsatik ez beste urrutiratzea, ez? Hori da, nire estiloan edo nire ibilbide honetan pizkat gehiago hurbiltzen zen zeu zer. Ados. Hemen ez dakit kantuan distantziako harreman bat ez ari otezaren, edo distantziako harremanez eskutitzak eta aipatzen direlako diot, Bai. Abesti hau bai da burutik sortu zitzaigun istorio bat, eta bai erabaki gendun zirela bi pertsona, harreman batean zaututa zeuden bi pertsona, bata ez dakit non, Madrilen edo ez dakit non, eta bestea emetik Euskal Herritik. Eta hortik sortu zen historia. Ados. Gero, aipatu beharra dago, eta ez dugu aipatu oraindik, bideoklipetan egin duzen lana, visual guztia, diskoaren azala, diskoaren azalak, zeru hori eta zu kontrastean gorriz, eta unibertso visual hori guztia nola garatu duzu? Esan edot, egon da ekipo bat non konfiantza osoa jarreta zegoen, edo egon zarete esaten hau nahi dugu? Egon gara esaten eta erabakitzen eta buru hausten. Eta baina bai bizualekin eta landu dola gehiago Mikel Iturberekin beragaz egiten dola lan bai. Eta bizualen kontuak eta bideoan kontuetan berak laguntzen dago gehiago. Zerbait badaki horren buruz, ez? Zerbait badaki, berak egiten ditu hor zineman kontuetan itzen, orduan. Berak ni baino askoz gehiago badaki. Eta orduan beragaz ibili ginen pizkat pentsatzen kontraste horiek eta kontraesan horiek bizualera zelan eraman. Eta gero bai saiatu garela ezagutzen genuen jendearekin lan egiten. Eta holan izan da dana bai. Lan desente. Hartu duzu. Bai, bada lana bai. Erabakia potentea da, ez? Esan dut, ez dala soilik disko bat eta diskoaren azala, eta da iruditeri oso bat. Bai, azkenean diskoan kontu hori oso gatza da, Bure uste gehiago ematen dituen uste baino, ez da? Askoz gehiago bai. Bueno, kante honetan, erabaki bakoitzak gehiagi pentsatzeari buruz edo iradokitzen du hortaz ari zarela. Karo, 16 segundu bidertzen bat, ez? Torroko da burura jano honetan. Bai, jano honetan nik uste dut berriz igual lehenago aipatu dudan beste gai batzuk bai zorrarazten direla bertan, eta bertan ikusi alditugu bai. Jano da, esaten, puntu honetatik aurrera, beste gauza batera,
eta onaino heldu gara, orain, bueno, aldatu dira gauzak, eta aurrera. Eta beste kontu batetara. Hori da. Entzengo dugu, zati bat, gitarreoa, perkusio, festa, bueno, aipatuko ditugu gero. Volver a ser, tal vez, ya no, duermo si voy de noche, ya no, me da miedo la oscuridad, ya no, tengo tan claro lo que quiero, es igual, pierdo los papeles y pienso de más, junto al precipicio ganas de saltar, pierdo los papeles y pienso de más, junto al precipicio ganas de saltar, volver a ser. Aipatu ditut bi gauza horiek justu, ze ez da gizema gitarrak geruzak gehitzen doa zen. Perkusion ere, kajak bi batera gutxienez badaude une batzuetan. Ba, redoblea Bai. egiten eta besta kolpea ematen. Badauz geruza asko, bai, nik uste eta abesti guztietan dauzela geruza asko. Baina honetan igual igertzen dira gehiago puntu akustiko bat Hori. ere baduelako. Hori, bai, akustiko eta elektronikoa ez pixkan ahaztuta, batzuk Bai. aurrerago, beste atzerago, agertu, desagertu, Bai. eta esaduz, ostras, hemen gitarreo eta perkusioarekin ibili dira desente Bai. jolasten, ez? Bai, justo abesti hau bai sortu zen, ez dakit ezagutzen bazuen Oliver Tree artista, berak bajoarekin bai eta perkusioarekin eta ritmoekin jolasten da asko. Eta bera izan gendun como referente nagusia abesti honetan. Justo. Ados. Eta bukatzen da, agur maitia kantuarekin, agur maitia esan aurretik, eta aipatu aurretik eta entzura aurretik, karo galdetu behar dizut, disko fisikoa nola eskuratu daitekeen? Ba, egongo gara Durango azokan, eta bertan izango ditugu disko fisikoak, salgai, eta gero kontzertuetan eta bai erango ditugu kontzertuetara, eta bai, mail bidez, Instagram bidez edo nahi duenak, bertan izango dugu bai. Kontzertuak, noiz hasiko dira? Ba, lehenengoa du justo Durangoko azokarekin bat egiten duela DAPRO programan, bertan egongo gara, pizkat diskoa orkesten, eta gero gabiz ja datorren urterako gauzak prestatzen urterretik aurrera, ia zelan urteten direzen gauzak, eta ia sortea dekogun kontzertu ekaz. Hortaz, adiegon, saretara eta hori guztia, kartela aterako da. Bai. Zeu zer badago, horreko da. Eta esan dakoa, ez, Durangokoa azokan izango zaretela, diskoa fisikoki. Hori da. Nahi duenak eskuratu bertan izango dela aukera. Agur maitia, introko ez 16 segunduko giro bera duen kantua, sokak, tristeago, nostalgikoago den kantu bat, nola baitere. Baina, hemen zalantza bat eta bakarra sortu zait, eta da, maitia diozuenen agur maitia entzuleari ari zara? Bai eta ez. Pizkat nire buruari bai, edo nire iraganeko pertsona horreri bai banabil, diskosoan banabil bai pertsona horreri gauzak esaten, oiuka, bai, dana esaten, eta bai, puntu horrekin, bai, maitea horrekin, justo hitz horrekin gure neban, bai eskertu entzuten dagoen pertsona guztiari, eta bi esan nahi horrek badituela. Bai, guk, 16 segundu baino gehiago pasa ditugu, hau entzuten, eta honi buruz hitz egiten ere bai, orain entzuleak ere egin dezala gauza bera, ze benetan merezi du 16 segundu, zure lan berriak, entzuteak, Maialen Ibarra, mila esker gurekin izatearren. Mila esker zuei beti gonbidapenaretik eta olako elkarrizketetagatik. Eskerrik asko ondo izan. Bardin. 6 segundu baino gehiago gelditu zara hemen ez naiz bakarra izango hau da maitia
quema.